Zarean zehar irureunta bat. Hirurengarren edizioa pasa zaigu, edizio soberezia izan zela azken uztailan egin genuena eta oporrak eta ondoren 300 batera heldu gara. Denboraldi berri batera eta gainera hasiera hau baita berezia izango dena. Edizio honen eta hurrengoaren artean 10 urte betetzen ditugu, 10 urte uinetan konkretuki Euskadi Digitalen hasi ginen irratian eta beste batzuetan ere gure sare sozialetan gogoratu dugu nola izan zen 300garren saio hori, ospakizunaren saioa izan zena eta hemendik aurrera edizio honetatik aurrera, baina edizio nahiko lasaitxoagoak izango dira berri teknologikoekin eta gure betiko kontuekin. Bueno, lasaitxoagoak depende noizko edizio hartzen dugun. Gaurkoa egia esan da udaren berri guztiak dakartzagunez, mamitsua izango da, kontuak izango ditugu komentatzeko eta haiek guztiak izango ditugu saio honetan zehar, hurrengo orduan, eta hurrengo ordu honetan hori teknologiari buruz hitz egingo dugu. Gurekin bat egin nahi baduzue, hau da leku aproposena, hemen gaude, hemen gaude, bai, hori da, ez dago ezer gehiago esan behar. Hasiko gara orduan, beti bezala, sarean zehar. Sarean zearen parte hartu nahi duzu? Gure berriak iruzkindu? Ekitaldi bat kontatu? Gure hankasartzeak kritikatu? Erantzuna positiboa bada, bidali ezazu email bat, info@sareanzehar.eus. Gure WhatsAppa 688-688-00 da. Telegram ere daukagu, 688-688-00 Gure Twitter eta Facebookeko profiletan idatzi dezakezu ere. Eta ez ahaztu gure asteko agenda. Informazio guztia sareanzehar.eus webgunean. Zuen mezuak itxaroten ari ditugu. Bai? Bai. Bueno, nahen esan dut gure gaurko saioa mamitxoa izango dela, baina, en fin, arraroa izan daiteke ere, baliabide teknikoak, bueno, gaur nahiko rebelde daudelako eta gure kontra, momentu honetan nire kontra daude baliabide tekniko guztiak. Ordun, bueno, saiatuko gara alden enean alik eta hoberen egiten. Eta, bueno, saiatuko dugu eta pluralean hitz egiten dut beti, saio hau ez delako ezer nire lagun eta adiskide eta laguntzaile eta hainbat aditz jarri alditut Borja Arbosa definitzeko, baina bera da, bakarra da, gure berrien atalaren arduraduna eta no esaten da?
edukien zuzendaria hori da, gure Borja Arbosa, arratsaldeon. Arratsaldeon Inigo. Bakizu zer dao espero nuen momentu honetan, horrelako txaloen lata, momentu, badakizu serie famatuetan, personai bat sartzen zen estenan sartzen zen momentuak, publikoa horaka, horrekin ere arazoak dauzkat, baliabide akustiko... Ja, guztiak pikutara jundira. Baliabide akustiko guzti horiek geratu direlako disko gogor batean nire etxean dagoena, orduan ezin ditut txaloak jarri, barkatu, ja. Esan behar dut, zure gorean, gutxienez, esan behar dut, pasaden programan, renovazio momentuan oso ondo geratu zela We Are The Championsen Queen soinua. Orduan, ja, eski ja, hobetorena egina bahal gaude, ja, behera jutea edozein momentuan claro, posible da. 300. Saioaren maila hobetzea oso saia da. Orduan, ez espero gaur sekulako pompa eta ospakizuna eta ez hori izan zen 300. Saioan, orain beste gauza batzuetan gaude eta orain saio lasaitxoagoa izango dugu berri teknologikoa. Oso gaizki ohituta gaude, Bai, egia da. Oso gaizki ohituta zaude. Bueno. Esan guztia, zaude. Bueno, vale. Nire kasuan, gutxerekin baita konformatzen naiz. Orain daukat hemen pantailan VLC, umila, bera, bakarra, gure musikak erreproduzitzen, ez doa ez da zara radio, gauza, baliabide xumeta txikitxoekin ere nik konpontzen naiz. Badakit nahi duzula super ekoizpen bat eta super soinu eta hemen konpontzen gara gauza txikiekin. Ingeles esaten den bezala showman bat naiz. Bai, baina, en fin, hori batzutan, dena den berri teknologikoetara joango gara, hori dela importantea momentu honetan, gainera asko izan ditugu udan zehar, batzuk labur komentatzeko dira, adibidez Appleko azken aurkezpena, egia esan da ez zuelako gehiagorako, ez que zuen eser izan, egia da Apple aurten arraro egin duela bere aurkezpenak uztailaren aparte online izan zela eta bar, suposatzen da urtearen azken 3 hilabetean egiten dutela bat iPhone berriak aurkezteko eta udako kanpaina aurreratzeko, kasu honetan 2 egin dituzte, bata izan dena irailaren erdialdean eta bestea izango dela, hobeto esan da, urriaren erdialdean, 13an suposatzen da egingo dutela. Baina hori esan da, lehenengo aurkezpen horretan ez zuten gauza handirik aurkeztu, erlojuak eta tabletak, baina en fin, bigarren mailako produktuak Apple-entzat mamitxu eta gauza potentea eta kontundentea etorriko da urriaren erdialde horretan. Eta beste kontuetaz, gauzatxoak izan ditugu, adibidez, Radar COVID, azkenik bere kodea askatu duela. Bai, Radar COVID, gogoratzen baduzu pandemia maila nazionalean kontrolatzeko gobernuak abian jarri zuen kontaktuen miaketa aplikazioa, pizkanaka edatzen, junda, azken hilabetetan, eta orain, albistea da bere iturburu kodea ondo esan dago, euskaraz kodigo fuente. Bai, esango nuke baietz, kodea edo kodea, bai. Bere iturburu kodea askatu duelako. Hau da, digitalizazio eta adimen artifizialeko estatu idazkaritzak jakinarazi du txio baten bidez, Radar COVID kodea publikoa dela eta aspalditik ari ziren hori eskatzen 200 akademiko eta ditu baino gehiago, azkenik egin dute. Eta nahiko urraz garrantzitsua, ez da Inigo? Bai, alde batetik gardentasuna dela eta beste batetik aplikazioak berak nola egin den eta zer egiten duen. Norbaitek ez badaki zer da iturburu kodea edo aplikazio baten iturburu kodea da bere
barruan sartzea da, aplikazio baten barruan, eta ja hori dena nola funtzionatzen duen ikustea da, ezta? Hori da. Gu erabiltzen ditugun aplikazioak bai mai gaineko ordenagailuetan, baita mugikorretan edo tabletetan, ez da aplikazioaren kodea dispositibo horretan jarrita eta ezta. Aplikazio horiek egokitu edo adaptatu behar dira sistema bakoitzerako. Orduan, adaptazio horretan deitzen dena konpilatzeakoan, aplikazioak konpilatzeakoan kode hori, iturburu kode hori, makina kodean transformatzen dira, itzultzen dira, eta horrekin ja aplikazioak funtziona dezake edozein, kasu honetan, sistema operatibo horren gainean. Vale? Horrekin, iturburu kodea importantea da jakiteko zehazki aplikazioak zer daukan, ez bakarrik zer egiten duen, ikusi eta auditatu ahal delako, baizik eta baita zer daukan eta ze funtzionalitate eskutu izan ahal dituen, edo ze gauza erreserbatu diren hor etorkizunerako edo denadeakoa. Hau da, bere tripak pizka bat irekitzen ditugu eta ikusten dugu nola dagoen programatua. Zuk esan duzun bezala orain, herritar guztiek egia ez da dezakete radar Covidek ez duela datu pertsonalik jasoten, adibidez, nahiko garrantzitsua dela hori, ez da erabiltzen ere, eta horrek zalantzak sortu zituen erabiltzaile batzuen artean, orain ja zure begiekin ikusi alduzu nola funtzionatzen duen eta egia estatu dezakezu gauza horiek. Hori da, hau hainbeste polemika sortu ditu, batetik konkretuki Androideko versioan Firebase deitzen den sistema bat erabili zutelako frogetako epean, frogetako epe bat egon zen konkretuki Kanariaru arteetako leku batean eta leku horretan kontaktu eta positibo simulatuak egiten ziren aplikazioa frogatzeko. Orduan EP horretan Firebase deitzen den plataforma bat integratu zuten eta egia da Firebase nahiko invasiboa dela, nahiko datu eramaten dituela, baina gobernuak esan zuen ez zutela esertarako edabili datu horiek. Firebase kendu dute, orduan alde horretatik nahiko garden eta nahiko garbi geratu da aplikazioa. Bestetik, adibidez Euskadin polemika egon zen aplikazioa martxan jartzeko eta behar dugun kode hori jartzeko aplikazioan Osakidetzako sistemarekin integratzeko Eusko Jaurlaritzak esan zuela aplikazioa euskaratu behar zuela, eta hori pizkat atxeratu zuen aplikazioaren integrazioa, adibidez. Bai, hori izan da, pizka bat denbora gehiago eman diona hemen Euskadin egoteko funtzionalitate guztiarekin, eta funtzionatzen, baina gaur egun ja guztiz funtzionala da hemen Euskadin, orduan erabili eta alduzue. Ia komunitate guztietan, aktibatu da guzti dut Madrilen bere gauzak ere izan zituztera, baina gaizki badugu goratzen, Espainia guztian martxan dago radar Covid eta bere positiboen identifikazio eta komunikatze sistema. Claro, hemendik esan dugu batetik gardentasun kontu bat dagoela, hau da, nola guk ikusiak dugun zer egiten duen aplikazioa konkretuki, baina bestetik gogoratu behar dugu aplikazio hau guztiok ordaindu dugula, diru publikoa jarri dela aplikazioa egiteko, eta diru publiko hori batzuk, nik pertsonalki pentsatzen dut, diru publiko horren emaitza baita ere publikoa izan behar dela, eta hainbat diru inbertitu bada hau egiteko, honen iturburu kode hori eskuragarri egon behar dela guztiontzako beste aplikazio bat egin nahi badugu edo dena delakoa. Bai, komentatu, ez hori bakarri zen eta iturburu kodea askatzerakoan beste gauza bat posible izango da. Edo zen garatzaileek aplikazioaren kodean egon daitezken akatzak jakinarazi ahal izango ditu edota horrekin aplikazioa hobetzeko moduan egongo da komunitatearengan. Claro, eta gainera honek
aurrepausu bat suposatzen du. Hau da, orain arte Espainian inoiz ez da argitaratu aplikazio baten, administrazioak egiten duen aplikazio baten iturburu kodea, frogak egin dira eta egia da open data proiektuak daudela, ez aplikazioak baizik eta datuak izateko modu libre eta irisgarri batean, baina behin hau izan da lehen kasua iturburu kodea argitaratzen dela. Claro, hemendik aurrera, adibidez urrengo errenta kanpainan eredu bat jarriz aplikazio bat egiten bada, adibidez mugikorrentzako aplikazio bat egiten bada, eta gobernuak ez badu argitaratzen bere iturburu kodea, ze irudi ematen du hau. Bakarrik egin dugu COVID-a izan dela eta egia da COVID-aren kontua oso kontu sensiblea dela, eta gainera datu babesaren legean jartzen duela horrelako datuak, osasun datuak babes berezi bat behar dutela. Horregatik suposatzen dut gobernuak argitaratu duela aplikazioa gardentasun hori sustatzeko, baina nik imaginatzen dut azkenean gobernuak egin duela ez bakarrik gardentasuna dela, eta baizik eta jendeari beldurra kentzeko. Hau da, aplikazio hau jende guztia erabiltzen badu, gobernuari emango dio erreminta oso potente bat pandemia hau kontrolatzeko, edo gutxienez kontrolpe gehiago izateko beraiengan. Orduan, jendeari esan dugun bezala beldurra kentzen badiogu, esaten badiogu, ez izain problema aplikazio hau deskargatzerakoan, erabiltzerakoan, zeren ez dago inungo problemarik. Jendeak dudak ez badauka, eta gehiago erabiltzen du, noski guztiok irabazten dugu, baina gobernua lehenak zeren bere responsabilitatea da. Orduan, hor agian arrazoi bat dago. Errentarekin, nik pentsatzen dut, zailago izango da, imaginatzen dut, eta ez naiz informatiko hemen esateko, baina imaginatzen dut, errentaren aplikazioa zailagoa izango dela hor kodea askatzea, zen eta aplikazioa nahiko komplexuagoa izango da, datu gehiago jasoko ditu, eta gainera datuak bidaltzeko da, ez da anonimoa, zuk ez duzu errenta anonimo bidaltzen. Egia da, baina ni zehazki badakizkit nola diren lau kasuak, bost kasuak Bizkaia, Gipuzkoa, Nafarroa, Araba eta Estatuarena. Bai. Gipuzkoan, Estatuan eta Nafarroan modu oso berdinan egiten, nahiko berdin egiten dute, web aplikazio bat bitartez egiten dute, baina Araban eta Bizkaian ordenagailuko aplikazio baten bitartez egiten da, baina egia da ordenagailu aplikazio hori dela iaia Excel vitaminatu bat. Hau da, datuak jarri behar diozu edo datuak deskargatu eta berak kalkuluak egiten ditu eta fitxategi bat sortzen du. Hor ez dago beste don horren prozesaketa, gero egia da, fitxategi hori bidali behar dela, baina zerbitzariak eta bidalketa sistema beste sistema bat dela. Orduan, aplikazioak ondo egiten badira eta zerbitzari horien deiak token eta API batzuen bitartez egiten badira, hau da, administrazioak bakarrik izan behar dituen bidalketa pasaitzak, ez horrela definituko dugu, ez da guztiz horrela, baina gutxi gora bera, imaginatu horrela dela, iturburua argitaratu dezakezu, API hori, kode hori ez baduzu argitaratzen duzun kodean jartzen, ez dagoela arazorik. Orduan, printzipioz, nahi badugu eta aplikazioak ondo eginda badaude eta seguruak badira, iturburu kodea argitaratu alda kasu guztietan bidalketa sistemak desaktibatuta egongo direlako, edo ez direlako argitaratuko, edo web aplikazio bat egiten bada, web aplikazio horren aurreko aldea esan dezakegu, argitaratu dezakegu, datu basea ez baduzu argitaratzen, edo datu base horren aksesua ez baduzu argitaratzen, adibidez.
Esan dudan bezala ni informatikoz, orduan ez dut esango erraza edo zaila izango den iturburuko de hau askatzea, baina egia esan da ez dut uste transparentzia motatako gesto hauek gehiago ikusiko ditugula gure gobernuan, eta etorkizunean ez nago bat ere ziur. Ez daukazu fede handirik, Ez daukatez. Bueno, esan behar dut. Ni ez da, esan da, ez dut uste hau errepikatuko denik, hau da, COVID-aren kontua izan dela, eta honetaz aparte, administrazioak ez duela interesan dirik hau argitaratzen, azkenean zertarako. Ze ematen dio, bere haien diskurtsoa edo esango da, zer ematen dio herritar bati hau argitaratuta egotea. Ni asko, eta ni askoz gehiago konfiatuko nuke administrazioan bere aplikazioak argitaratuko balu, baina bueno. Baina esan dudan bezala, COVID aplikazioa gobernua zu erabiltzea nahi du, baina errenta aplikazioa erabili behar duzu nahi eta ez, orduan zertarako... Bueno, baina aplikazioa erabiltzen baduzu konbentzituta segurua dela... Erabiliko duzu berdin konbentzituta ala ez konbentzituta zen ez daukazu beste aukerarik. Gobernuari ez dio... Bosta sola? Hor marketing erraminta bat dago, baina inork ez du aprobetxatu nahi. Esaten dut eta argi esaten dut. En fin, beste kontu batzuetara pasatuko. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Europar Batasunaren berria baino Europar Batasunaren berri erlazionatua. Kontua, gaur komentatuko dugun kontua, duela ja hilabete batzuk gertatu zen kontu baten konsekuentzia delako. Lehenik testu ingurua. Uste dut ustaian izan zera, ez dakit men kontatu bagenun edo ez dakit denboraldia bukatu bagenun momentu horretarako edo ez, baino Europar Batasunak, konkretuki Europar Batasunaren Epaitegi gorena? Epaitegi gorena, hori da, esan zuen Europar Batasunaren eta Estatu Batuen arteko datu transferentzia akordioa ez zela legala, ez zela sartzen Europar Batasunaren legislazioan, orduan ezin zela idatxita zegoen bezala martxan jarri. Hortik aurrera, gauzak nahiko berdin jarraitu dute, enpresa handi batzuk kezkatuta daude, baina kezkaz aparte, kasu batzuetan, herrialde batzuen datu babeserako batzordeak eta agentziak esan dute, a ber, zer egiten ari duen honek edo ark. Eta kasu honetan, honek edo ark izan da Facebook eta herrialdea izan da Irlanda. Bai, hori da. Facebookek Europar Batasunean zerbitzua emateari usteko atea ireki du. Begira ze garrantzitsua den gauza hau, ze importantzia dakar, zer eta auzitegi goren sententzia hori jakinarazita gero, Irlandako datua babesteko batzordeak, hemen Espainian badaukagun batzorde berbera, Espainiako agentzia, Facebooken pribautasunare alorreko arautzaile nagusia Europan Mark Zuckerbergen enpresari eskatu zion datuak erkidegoko bloketik Estatu Batuetara transferitzeari usteko. Hau da, gaztelaniaz, ditzen dira, sententzia baten ejekuzioa edo eginaraztea. Eta... azkenean, aplikatzea. Sententzia esaten dizu, hau ezin dela egin, eta mesedez utzi hau egiteari. Bai, eta prozesu horren barruan Facebookek idatzi bat bidali du epaitegira, debekuak bere operazioetan eragin handia izango zuela argudiatuz. Gainera, zita oso potoloarekin. Facebookek alatxe dio. Facebookek Estatu Batuetarako erabiltzaileen datuak erabat etenda baleude, DPC-ren proposamena bezala, ez dago argi Facebookek egoera horretan nola jarrai dezakeen Facebookek eta Instagramen zerbitzuan ematen Europar Batasunean. Hau da, beste hitzetan esaten du, kolega, zuek ez badiguzue usten hau egiten, gu pim pam pum eta bagoaz.
Hau esan da, komunikabide guztietan Facebook esaten du Europar batasuna tik kanpo jango dela, ez bada bere eskaera argitzen eta bla bla bla. Esan behar dugu DPC, ez dugula komentatu, Irlandako datuen babesterako batzordea dela. Hori da. Hau da, proposamena egin duena da Irlandako datua babesterako batzordea. Data Protection Council. Yes. I think. Oso ondo, bai. Eta, esan duzun bezala, Facebookek azaldu du, hori, arau horiek jarraitu behar baditu, ezin duela zerbitzua eman, Europar batasunean. Hori da. Dena den gero, komunikatu batean esan zuten, bueno, eske, a ber, gaizki ulertu duzue, ez dugu esan nahi konpainiak Europatik kanpo joango dela, baizik eta, bueno, arrazoiak eman nahi ditugu hau ez egiteko. Esaten dutena da Facebook eta beste enpresa asko Europa eta Estatu Batuen arteko dauden transferentziak mende daudela. Hau da, mendetasuna hor gauza nagusia izango dela beraientzako bere zerbitzuak mantentzeko. Eta beraien ustez hori ezin badute egin, ez dute errentagarritasuna lortuko? Bai, zergatik ez dute errentagarritasuna lortuko? Besteak beste Facebookek datu asko jasotzen dituelako eta negozio asko egiten dutelako. Datu horiekin besteak beste WhatsAppekin izaten ditugun elkarrizketak, gure lokalizazio datuak, bizitatzen ditugun webguneak, baita gure ordenagailuan ere Facebookeko cookieak hor jarrita badaude. Osea, Facebook benetan tracking oso handia eta oso sakona egiten du erabiltzailearen aktibitatearen arlo horretan. Claro, haiek esaten dute, hau guztia ezin badut jaso, zerekin egiten dut negozioa. Farmvilleekin, ez Farmville itxi dugulako. Eta gainera... Beste berri garrantzitsu bat, Farmville itxi dute. Berri erreala da, Farmville izteko prozesuan dago, orain mugikorreko aplikazio batean dago bakarrik. Dena den, claro, gu pentsatzen dugu edo guk ikusten dugu Facebookeko negozioa bere sare sozialean egon daitekela, eta ziurrenik datu horiek transferitzeko arazoak ez daudela azkenean erabiltzaileak bera nahi duelako, ematen duelako datu horiek, eta kasu askotan bakarrik argazkiak edo publikazioak dira ez daukate garrantzi handirik, baina ai amigo, joaten gara Facebookeko webgunera eta esaten badiogu, emaidazu nire datu guztiek, hor dau, bueno, datu sorta ikustekoa. Begiratu, momentu honetan gogoratzen dut Appleen iragarki bat, azkenengo iragarki bat, non bere sekurtasuna eta pribautasuna bandera egiten dute, eta beren iragarkian agertzen den jendea, bere datu pertsonalak airera botatzen dute jendea dagoen arlo batean. Hau da, zuk esan zenun bezala gogoratzen dut baita baiet, momentu batean, zuk sare sozialetan ez zenuen esango, plaza publiko batean, bosgora gailu batekin, ez zenukeen esango. Hau ez da nire eredua, nire iturriak aipatu behar ditut. Hau ez da nire eredu hau komentatu zuen enredando batean Rafa Martínez bere lehengo aurkezlea, eta horrela da, azkenean claro, sare sozialetan argitaratzen duguna izan daiteke plaza publikoan esan alduguna, ez? Edo esango genukeena, baina Facebook ez du bakarrik hori egiten. Haien, eske, claro, konparaketa eginez, esaten duzu, bueno, Twitter ze posizio dauka honetan edo ze gatazka izaten ari ditu Europar batasunarekin. Batere ez, Twitter bakarrik jasotzen duelako zu argitaratzen duzuna. Listo, punto, ya está. Ez dute ezer gehiago nahi. Apple buruz hitz egiten gainera, ez dakizen bat urte dara matzat ja iPhonearekin, nabaritu dut askotan telefonoari hitz egiten, hau da, diktado bat egiten, esaten zer idatzi behar duen. Sirirekin hitz egiten zenuela. Sirirekin ez dut hitz egiten lehenik eta bina Alejandra daukadalako, eta besterik Siri ez delako arraro iruditzen zitzaidan. Oso inteligente ez da.
Siri. Dena den, ni hitz egiten diot gauzak idazteko, eta askotan asko kostatzen zaio analisi hori egitea, analisia zure telefonoan egiten duelako, eta kostatzen zaio denbora eta gauz askotan kontrakoa promozionatu zuen Googleek. Claro, bueno, Googleek promozionatu zuen bere azkenengo Google Assistak gauzak deskargatutak informazio gehiago deskarga zuzenean izango zenutela, eta denbora gutxiagoan emaitzak emango zituela, claro, Google Assistantekin. Kontua da, prozesu hori telefonoan egiten denez, ez du zure ahotsa bidaltzen zerbitzari batera, adimen artifiziala prozesatzeko eta gero bueltatzeko. Orduan, horrekin, zure diktatuekin iPhonea ez du ezer ikasten, vale? Ez daki zer esan duzun lehen, eta ez du ezer ikasten. Orduan, claro, horrekin hor kontu asko daude, eta gainera Apple oso kesutxoa dela eta kexa asko egiten dituela legeak beren alde ez daudenean, honen kontra ere jarri halko zen, baina ez da honen kontra jarri, esan ez hau ez da gure negozio. Nire galdera baintxe bertan izango zen, ze enpresak o ze enpresa modelo uste duzu etorkizun gehiago daukala. Appleen bezalako pribautasuna bandera hartzen dutenak, edota Facebook eta Google baita ere esan behar dugu, datuak modu oso handi batean tratatzen dituztenak emaitzak lortzeko. Biak etorkizuna izango dute. Bai, baina hori biak etorkizuna izango espero nuen, claro, erantzuna. Hemen zubi aukera eman dituzu, baina 3 adibide jarri dizkidazu: Apple, Facebook eta Google. Google Europako erabiltzaileentzako Europako arauak jarraitzen ditu, eta herrialde bakoitzan eredu oso argia. Txinan Google badaki ze gauza argitaratu edo ez argitaratu aldituen bere bilatzailean, eta Google paralelo bat dago Txinarako. Hori badakigu guztiok. Orduan, Google moldatzen da herrialde bakoitzan dauden arauetara nahi, ondo edo txarto irudi edo ez, moldatzen dira. Batzuetan esan beste, denago goratzen dugu Europarekin izan dituzten sententziak, eta baita ere Europako komisioekin izan dituzten gatazkak. Edozein izan dezaketela. Batez ere gatazkak izan direla Androideko monopolioarekin baita. Bueno, dena den. Tabena azteko eskubidea hori Europako reglamentu, datuen babesarako reglamentuan sartu zen. El derecho al olvido, hau da. Claro, baina hori behin arauan jarrita, haiek betetzen dute. Arauan badago, haiek betetzen dute, eta listo. Orduan, kontua da, Google saiatzen dela nahiko zuzen joatea arauekin, eta Facebook beti limitean dagoela. Orduan, Facebookeko modeloa etorkizuna dauka, ziurrenik ez. Nik ez dut hainbeste desberdintasun ikusten, Nei bai, baina dena den. Facebookeko modeloa, Googlekoa, agian gehiago. Ez que Apple ez da softwareko enpresa bat. Apple ordenagailuak egiten ditu, eta 1.600 euro kobratzen dizu ordenagailu batetik. Bai. Horretan egiten du bere dirua Apple, bai. Eta batez ere iPhoneko divisioarekin. Horrela da. Ez da bere haien negozioa, ez da software egitea, ez dira programak, ez dira sare sozialak, ez dauka ez da sare sozialik oraintxe bertan, berdin zaio zure datuak, eta bera nahi du ordenagailua erostea eta punto. Bai. Hardwarea, eta jazta, hori da bere kontua. Zer buruz hitz egin nahi duzu orain? Lehenengo musika igo nahi dut, eta gero ikusiko dugu zenbat beste hainbat kontu ditugun.
Beste berrietan, 5Gari buruz hitz egingo dugu, eta lasai ez dugula koronavirusarekin lotuko 5G flipau batzuk egiten duten bezala, baizik eta seriotasunez eta konkretutasunez ez dakit, konkretu ez da oso konkretu, baina proiektuak badaude konkretuki Euskadin, gure herrialdean 5G martxan jartzeko, ez bakarrik kontsumitzaileentzako, baizik eta industriako proiektu batzuetarako ere. Bai, 5G Euskadi proiektuari esleitu zaio Espainiako gobernuak teknologia berria garatzeko eta esartzeko duen laguntza programa. Euskadiko lehen 5G proiektu piloto bat da eta proiektu honetan 13 bazkidek osatuteko patzuergo batek osatzen du, telekomunikazio operadoreen, sare ekipamenduen hornitzaileen, unibertsitate, ikerketa zentro, erakunde publiko eta enpresa pribatuen ekosistema zabal batean. Haien artean Euskaltel taldea, Masmobil, ZTE, Gestamp, Ikusi, CAF, Debus, Donostiako autobusen enpresa, Irizar, Zeit eta Bicomtek. Begiratu. Baterako ekimen honen bidez 5G sare bat zabalduko da Euskadiko 3 parke teknologikoetan, barkatu, Bizkaiakoa, Arabakoa, Gipuzkoakoa eta Abadiñon. Eta horretarako aurrekontuaren 175 erabiliko da, hori da. Horrez gain 9 erabilera kasu garatuko dira, inbertsio osoa osatuko dutenak. Zehazki, erabilera kasu horiek produktuen eta zerbitzuen merkataritza aurreko garapenera bideratuta daude. Mugikortasunaren, energiaren, industriaren, zibersegurtasunaren eta sareko zerbitzuen arloetan. Erabilera kasu oso argia adibidez, uste dut bere egunean duela urte asko komentatu genuela, Irizar eta Debus martxan jarri zutela Miramongo Parke Teknologikoan, autobus no esaten da, independiente, ez autobus autonomo bat jarri zuten martxan. Bai. Autonomo pizkat lerrotxoekin, tranbia bat bezala hasi joan baino ez hainbeste, baina hor proiektu piloto bat dago 5G teknologia honek eman berritu alduen proiektua autobus hori konektibitate hobeagoa izateko edo cloud computingaren abantaiak aprobetxatzeko, adibidez, hori da, erabilera kasu oso argia. Ez, momentu honetan suposatzen dut bai Euskaltel, Orange eta Masmobil ez dutela pentsatzen bezero finalean, bezero finala laugearekin kasu askotan nahiko dauka, baino kasu hauek, industria kasu hauek egia da, aukera sakonagoa edo mabitsuagoa eman aldiotela proiektu hauei. Esan behar dugu gaur egun 5G batez ere industrian eta enpresa arloan gehiago esan behar dugu edatuta dagoela kontsumitzaileen arloan baino. Hemen gutxienez Espainian zuk 5G erabili nahi baduzu kontsumidore bezala, lehenik eta behar duzu mugikorra izatea, eta mugikorra asko saltzen direnak oraindik 4Gean geratzen dira. Bigarrenik, 5G estaldura uste dut bakarrik Vodafonek duela, eta Vodafonek hor promozionatzen du, edo beste edozein konpainia hartzen baduzu ez duzu aukerik izango, eta hori gutxi balitz, bestelako konpainiak supentsatzen duzun. Baina laster izango dute. Ezain laster, Ezain laster. Hau da, 4Gearekin geratu zen berdina ez da izango. Hori da, gainera komentatu genuen Vodafonek ekoek martxan jarri zutenean 5Gea, esan genuen, ez da, Movistar utzi du 2021 baterako, eta suposatzen dut urtetxo bat gehiago emango diotela, eta hau ikusten dugu, beste... Gaztelan ez zaten bezala, kolak está cayendo. Bai, horrela da. Eta beste operagailuek, Euskaltel taldeak, Masmobil eta Orange esan dute, inkerketa proiektuetan sartuko gara, bai, hau bezala, baina onaino, beste kontu guztiak utzi osuia etorkizuneako, orduan. Etorkizunean helduko da 5Gea komertzialki, bai, baina lasai, ez joan oso azkar, ez
las cosas de palacio van despacio. Hori da. Bai, urrengo belaunaldi hau uste dut urte askotarako egongo da, eta aprobetxatuko dut momentu hau, esan dudan bezala programa hasi baino lehen esateko, 5Gari buruz gehiago hitz egingo dugunez, proposatuko dut momentu honetan momentu musikal bat, sintoni bat egitea 5Gari buruz hitz egiten dugun bakoitzarako. Zen motatako sintonia? Miguel Boseren abesti bat. Es Mercedes. Nahi duzuna, Claro, nahi duzuna, baina Miguel Bosekoa izan behar da. Bueno, jendea erlazionatzen du, 5G, Miguel Bose. Ni egia esan da, oso fan naiz ez Miguel Boseren pertsonaz, azken urtetan, beraka joan da. Uste dut ez dela berak nahi duelako baizik eta hor arazoak ikusten dut. Rajoy bezala ni duela urte asko esaten nuen, Rajoy bere gauzatxoak esaten ditu nahiko kaskar dagoelako. Ez nuen esan nahi Espainiako presidente batek dementzia zeukala, baino jasatut hori nuk uste dut hori izan zela. Miguel Bose hildo berea jarraitzen duela, susmatzen dut, baina ez daukat informazio. Agian protagonismoa marketing kampaina edo beri buruz gehiago hitz egiteko. Ez dut uste Miguel Bosek duela urte asko ez duela musika egiten. Baina dena den egia da, niri harrituta utzi zidala bere momentuan ez nuen ikusi zuzenean, baina urteak pasata ikusi nuen 1-2-3 saioan egin zuen abestia, Amante Bandido, bai. Abestu zuen telebista programa honetan, bai. Eta batetik bere gaztaroan magnetismo oso berezia zeukala, eta bestetik Txitxo Ibañez Serrador jartzen zion kamera eta kamera posizioak eta nola transmititzen zuen tipo horrek edozein gauza irudiarekin oso kuriosa da. Ikusteko eta benetan harritzeko aktuazioa da, baina batek Txitxo telebista, uste dut hila dagoela edo agian ez. Uste dut baiet. Uste dut jasen duzela. Ni gogoratzen dut, baina ez dago eunekoan ziur. Uste dut jasen duzela, eta Miguel Bose azken urtetan, bere figura publikoa asko kaltetu dela. Hala ere, esaztu ere, Amerikako Estatu Batuetan Trump baita ere bere gatazka hartu zuelako Huaweirekin, uste dut, besteak beste, baina 5Garen garapena zela eta gatazka hori baita ere bere ostikadak ematen du behintzat momentu batzuetan eta azkeren hilabetetan baita ere. Bai, aldi berean, adibidez hemen daukagun enpresa ZTE, ZTE duela ja urte asko bat egin zuela Euskaltelekin baliabide teknikoak izateko, eta ZTE Txinako enpresa bat da. Ez dago bakarrik, egia da beste enpresak daudela 5Garen garapen honetan, Alcatel-Lucent adibidez, uste dut Alemaniakoak direla, edo Herbeheretakoak, ez dakit. Europarrak dira, enpresa estatu batuarrak ere daude, baina bi handienak Txinakoak dira, eta Huawei ez da Europan sartuko, baina ZTE bai. Begira, batetik bestera ze diferentzia dagoen. Eta udako kulebroiara sartuko gara, egon delako sekulakoa Fortnite, Apple eta Google artean, eta gainera txorrada beti izan da, baina kontu sakonean sartu dira. Orduan, kapitulak egin alditu, lehenik eta behin zeintzuk dira gure protagonistak, gero lehenengo mugimenduak, korapiloa eta erresoluzioa
zain. Ni galdera bat daukat hemen, zagatik ez dago gaizka hau komentatzeko, hau da, bideojokoei buruz hitz egiteko, bueno, lehenengorik galdera egin behar dut, gaizka, oraindik hemen egingo ditu sekzio programak edo? Bai, baina kontu bat daukagu. Bera, Gaming Room bi edizio egingo ditu hilabetean, hau da, bezala, bi astetan behin egongo da bere programa egiten, eta gu baita, orduan, bideojokoen atala ez badu finko egiten, eta nik ez dut finko egin nahi, batzutan izango dugu hemendik, baina besteetan ez da izango bi programetan bat lehen egiten nuen bezala, bezala, noiz behinka. Orduan, kasu honetan, ez da gurekin egon, orduan, ni enkargatuko naiz kontu hauetaz, baina egia da, hau ez dela Fortniteen kontua, hau da, behin azalduta ikusiko duzu... Bideojokoa ja edo zeinek daki zein den edo gehiengoak. Baina gainera, behin azalduta ikusiko duzu bideojokoa aitzaki bat izan dela. Zer gertatu da? Bueno, lehenik eta behin Apple badekuku norden, bere App Store dauka, eta garatzaileei aplikazioak saltzen badira, eta aplikazioetan edukeak saltzen badira 130 kobratzen dio, Google berdin, hau da bere Google Play dauka eta 130 kobratzen dio garatzaileei aplikazio horretaz, eta Fortnite Epic Games garatzaileak egindako joku bat da non haien artean dirua eta gauzatxoak, eskin eta horrelakoak erosi ahal direla. Ez dela izan lehena. Ez dela izan lehena, eta ez da azkena izan. Hori ez da berria. Kontua da, bueno, kasu honetan pavoak deitzen dira. Begiratu, pavos. Bai, gaztelaniaz pavos. ¿Cuántos pavos tienes en el Fortnite? Yo tengo 100.000 pavos, oso ondo. Eskerrik asko, Epic Games. Hortik aurrera, ze gertatu da, edo zein da honen gakoa. Epic Games hilabeteak daramatza Androiden eta iPhoneen, konkretuki iPhoneen bere plataformarik errentagarriena izan da, eta Epic esan zuen momentu batean, konkretuki abuztuaren 13an, ez zutela bat egiten sistema honekin. Nola esan zuten? Hau dela gakoa, ez zuten Applera joan eta esan, bueno, Apple ikusten duzu guk, zu, biok, tal cual, men daukagun errazio eta bar, ez. Argitaratu zuten aplikazioaren bertsio berri bat, non pabo hauek erosi ahal zenituen, deskontu batekin, baina ez Apple edo Googleeko sistemetatik pasatzen, baizik eta bere webgunera joaten zuzenean. Hau, Appleko kasuan, argi eta garbi bere aplikazio dendaren araudiaren kontra doa. Bai. Googleeko kasuan zerbait esan argenuke, baina ez da hain argia. Egia da ere, Androideko kasuan beste dendak daudela eta aplikazioak beste bide batzuetatik instalatu ahal duzula. Baina Appleko kasuan, eta kasunetan gatazka gogorra izan dute Applekoekin, hau haien araudiaren kontra dijoa. Orduan, Apple, normalen bezala, nabaritu zuenean, uste dut izan zela urrengo egunean, esan zuen, bueno, hau ikusita, ladies and gentlemen, your app is down. Eta aplikazioak endu zioten. Egun berean, batetik, Epic Games salatu zuen Google eta Apple biak epaitegietan, vale? Demanda bat jarri zuten, bai. Eta bestetik kanpaina bat hasi zuten, deitzen zela Free Fortnite, eta haien artean 1984 pelikulan oinarritutako publizitatean oinarritutako bideo bat egin zuten, bai. Apple seinalatzen eta esaten hauek dira zuen etxaiak, bai. Zuen kontra doazten enpresak, ez gara gu Fortnite
Epic Games onak garela, ez dugu esango bere Epic Games Storen zer egiten duten, baina Epic Games, Fortnite, gu onak gara. Apple da zure txaila, eta Apple da gauzak gaizki egiten duena. Hau, kasu batzutan esan dute edo eskusatu dute Epic Games esaten, bueno, bai, eske sekiten, bai, sekiten, bideoa prestatuta zeukaten, demanda prestatuta zeukaten, uste dut demanda 60 piko horri zituela, horrelako demanda bat, ez duzu gau batean prestatzen. Bueno, Borja, bai. Borja egia esan da, bai, eta bazkelao abogadozen zerbait nahi baduzue, gau batean dena delako egiten dizute, baina. Zergatik ez? Baina... Depende zenbat idazten duzun zu, zen demandaren zati askok legea da. Hau da, zuk legea ez duz inventatzen. Claro, baina... eta hor jarri. Baina kasu hori erdi prestatuta izan behar duzu, bueno, vale. Legea bilatuta, esan ezer gertatu den... Zure estrategia epaitegietan ez duzu egun batean egiten, eta egiten baduzu oso talde abokatu importantea izan behar duzu hor gauza guztia investigatzeko. Azken finean, hau horrela geratua, Apple esan du, bueno... gure araudien kontra joan zaretenez aplikazio kenduko dizuet, eta ez baduzue bertsio berri bat igotzen, garatzailea kontua kenduko dizuet, eta hori egin dute. Epic Games eskatu zuen epaitegiera hori ez egitea, hori, claro, perjuizio ekonomikoa eta bar, perjuizio ekonomikoa badagoela, baina bueno, epaitegiak esan zuen ez, Apple ondo egiten ari zuela momentuz orain egiten ari zutena, eta gero ja fondoan gaiaren zetasunetan sartuko zirela gero, eta Googleko kasuan Androiden APK artxiboa zuzenean instalatu daiteken, eta Amazon App Store edo beste guztietan instalatu aldeteken Epic Fortnite, ez dute ezer gehiago egin, baina bueno, baita ere salatu dute Google. Apple egia da erantzun duela komunikatu batzuen bitartez, Google ez du ezer egin, isilik geratu da eta esan du. Esan nahi duzuna. Esan nahi duzuna. Eta Epic Gamesen taldean sartu dira Tinder eta Spotify. Oso kurioso den gauza bat. Spotifyren kasuan ni ulertzen dut, claro, zu izena ematen baduz eta suskripzioa egiten baduzu haien aplikazioetan, konkretuki iPhoneko aplikazioetan, horren 130 Applera ematen duela. Webgunean egiten baduzu suskripzio hori, ez da kasua. Ez da kasua. Bueno. Baina zuak askenean behar dituzu aplikazio horiek existitzea, zeren zure erabiltzaileen euneko ez dakitzen bat, Spotifyren kasuan imaginatzen dut portzentai handi batek. Gutxi gora bera erdia. Portzentai handi batek behar duzula hor aplikazio bat izatea. Hori alde batetik, beste batetik, Apple lan asko egiten du. Batzuetan ez oso zehatza, baina bueno, lan asko egiten du bere aplikazio dendetan, eta azpiegitura hori ere mantentzen du. Hori baita ere aipatzekoa da. Hori, deitu dezakezu praktika monopolistiko bat, zuk azkenean zu aplikazio bat... Monopolistikoa ez. Zu Appleko dispositibo bat erosten duzu, eta badakizu bakarrik instalatu alduzula aplikazio hori bere dendaren bitartez. Googleen kasua ez da berdina, zain Androiden zua instalatu aldezakezu App Storen ez dauden Google Play bakarrik ez dauden aplikazioak. Beste plataforma batzuk dauzkazu, eta beste mugikor batzuk erosi aldituzu. Baina Appleko gaiuak bere arauak edo bere ekosistema daukate. Hori aldatu daitekela? Baina bueno, Amazon adibidez honekin ez egoen ados, 130rekin ez egoen ados, eta Appleri ateko joka joan zitzaion, esan ez, bueno, Apple, hemen akordio bat egin aldugu, ikusten du, zua Amazon zu biok, azpiegiturak, zerbitzariak, ez dakizer, eta bakin hor, eta Apple esan zion, bueno, 1,5 zeren dinozu. Vale, bueno, venga, ados, tximpun, eta...
bakoitza bere etxera. Izan daiteke, gogoratu dezakegu Appleen kasuan, adibidez, ez dela jasaten dute lehenengo demanda kolektibo bat, kasu bat izan zen gu gogoratzen duguna, Wesley versus Apple, non kontsumitzaileek salatu zuten modu masibo batean, zeren Appleek ez zuten usten bateriak aldatzea iPodetan. Eta azkenean akordio bat lortu zuen Appleek hori demanda hori saiesteko. Claro, azkenean Apple, kontsumitzaileen Eta hor, arrazoiak izan ziren berdinak, hau da, ez erosi. Claro, Apple kontsumitzaileen agian praktika nahiko arraroak izan daiteke kasu batzutan, baina enpresen arteko kontua da, eta hau kasu dela. Enpresak dira, baita ere, bezeroak, bere zure zerbitzuak kontratatzen dituzte. Claro, orduan, haien arteko kontua bada ez bada kontsumitzaileengan, logikoena kasu honetan hainbat eta hainbat garatzaile egiten duten bezala da Appleekin negoziatzea zuzenean. Eta Fortnite eta Epic Games ez badu hau egin, izan da publizitatea, doako publizitatea nahi zutelako. Ondo zertatu zaie, denborak esango du, baina ez dauka oso pinta ona badirudi. Publizitate hori nahiko arraro irten zaiera. Onaino berrien birpasoa, ez? Beste gauzatxoren bat uste dut badaukagula, baina ez daukaguna denbora da. Denbora agurtu zaigu, orduan. Agurtu. Denbora agurtu eta agurtu zaigu, orduan gu agurtzera goaz denbora titulolari gabe? Titulola. Titulola eskarra 2 minututan egin duzu titulola. Venga, guazen. Titulol. Bueno, titulonen dakizue Borjak esaten duela, gauza bat ni harritzen hauela, titulol. Bueno, kontuz review edo TripAdvisoren kritika jartzerakoa, zeren turista bat Tailandian kritika bat jartzerakoan hotel batean, salaketa bat jaso du Tailandiako gobernutik, hori diudienez delito bat delako. TripAdvisoren iritzi bat ustea. Bai, TripAdvisoren iritzi bat ustea hoteli bati buruz, hotel hori salatu zuen bezeroari difamazion, deitzen dugun delitoa bezalakoa. Vale, gauza txarrak eta ez oso esango genuke berikoak esaten ari zuela. Bai. Bueno, edo bueno, berak reseña jarri zuenean, eta hotel horrek irakurri zuenean, esan zuten, hau da kritika faltsu bat, hau guri min egiteko aitzakiarekin jarri da, eta salaketa agertu zen. Honi buruz sakon hitzegin ahalko genuke, baina hau ez da eguna batetik eta bestetik honi buruz askoz gehiago badaki gainera gubion lagun batek, orduan egunen batean gonbidatu behar dugu pertsonarri esatera. Bueno, TripAdvisor zer sagetatzen da movida honekin, baina bueno, egia da reseña nahiko txarrak jartzen direla kasu askotan min egiteko eta bai. negozioa ondo ez joateko. Onaino titulol Borja ez daukagu gehiago eta onaino sarean zehar horrela delako irratiaren kontua. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Irratsaio hau Creative Commons aitortu.
Ba, esan dakoa, onaino 301 edizioa sarean zearen denboraldi berria estreinatu duen edizioa, beti bezala ba, eskerrak eman behar ditut, lehenik eta behin. Ja, ore asko eman diot, eta xaboi asko eman diot ere, hasieran, baina eskerrik asko gure eduki zuzendariari Borja Arbosari, urrengora arte. Eskerrik asko Inigo eta entzule guztioi, ba, urrengora arte. Berrikuspen teknikoan Mikel Carmona egonda, eta baita ere irratietan dauden ekoizpen eta teknikari taldeei maite zaituztegu badakizue, eta espero dugu urte honetan ere zuen laguntza eta lanarekin kontatzea. Eta baita ere zuentzat eskerra gure entzuleentzat posible egiten duzuelako programa hau bi astetan behin, eta bi astetan behin izango da urrengoa. 15 egunetan bueltan egongo gara, zuen podcastetan eta irratietan sarean zer gehiagorekin eta teknologia gehiagorekin. Momentu hori heltzen den arte, geratzen segun guztia eskerrik asko eta agur!